Erdiak pasa ditugu, gaurre eta izirretiko sintonian informazioen ariaren, arian EH Bilduko bozera male legibiltzarrean, maiala niri arte egunon, ongi etorri. Eguneko albistearekin ekingo digu, gaurko elkarrizketa honi, zalantzari gabe, azken orduko albiztea dugulako, Carles Puzdemont presidentaren atxiloketa hori, italiarre poliziak atxilotu du bart, sardinian, zer du EH Bilduk esateko horren aurrean? Bueno, ba, lehenik eta behin gure elkartasuna adirazen nahi diogula Carles Puigdemont presidenteari argi eta garbi, Señor, aparte de Shangonizu, que nada, usted se escanda la garrida de la garta Tudena en su senadera Europa con Epalea, que mandó a Coaquindu a encontrar con esta. eta hortik aurrera, bueno, goixan bar da oraindik ere zehaztasun guztiak jakiteko eta ziurrenik gaur goizean zehar gauza gehiago jakingo ditugu, baina neri iruditzen zaidana da estatuak, Espainiako estatuak, bueno, ba, iruzur egiten duela Europak emandako aginduen aurrean eta baiteko engainu egin diola bai Europari eta baita Italiari ere. Eta benetan oso larri iruditzen zait eta espero dudana da Europako epailaren aldetik eta epaitegiaren aldetik, e, bueno, nolabaiteko atentzio deiketa garrantz garrantzitsu bat egongo dela zentzu honetan. Mm, Hain justu duela gutxi ospatu da, Espainiako gobernuaren eta Kataluniako gobernuaren arteko negoziak eta maioren lehenengo saiakera hori. Ez dakit, eh, atxiloketan honen aurretik zer nolako esperantzarekin, e, eh, kako txartan, begiratzen zion ehatxe bilduk eta era berean atxiloketa honek eh, uste duzuen horretan eragin ote dezaken. Egira, mai bat antolatzen danean eta elkarrizketarako bidea dagoenean guk beti begionez ikusten dugu, ez? Iku, iruditzen zegulako, bueno, bide bat jorratu daitekeela, bide zaila, zalantzarik ikabe kasu honetan, baina bide bat jorratu daitekeela. E, iruditzen zaidan da, eta uste dut irakaspen gizara ere E, Euskal Herritik horri begiratu behar diogula inoiz ondelako mai batean eseritzeko aukera baldin badaukagu. Eronetako maibatean batean eseritzen garenean e, ma, tankera guzietako gora berak izango direla. Eta tankera guzietako gora bera hoiei aurre egiteko burua oso hots eta oso garbi izan behar dela aurrera egiteko. Era honetako prozesu batean eta herri baten autodeterminazioa preso batzuen eh, eskubideak eta eh, herri batek herri izateko nahia duen sezesio eh, E, bide batean bidea beti oso zaila da, oso komplikatua da, eta nik uste dudana da e, nahikoa inteligentzia izan behar dela horri e, jarraipena emateko. Nik uste dut e, erri katalanak orain arte oso egoera trikimilatxuak eta zailak bizi izan dituela eta beti gora bera erakutsi duela inteligentzia horrela egiteko eta seguru nago orain honetan ere horrela e, egingo duen da. Ezalantzarik ez daukadan bezala, tartean beti egongo direla, hain zuzen ere, zatik eta sortu nahiko duten, eta, eta era honetako negoziazio mai bat apurtuko, apurtu nahi izango duten mugimenduak eh, nola baita ere, bide hori zabaduta dago ikusiko dugu, etorkizunean ere, bueno, zer nolako jarraipena edo ote duen e, gure etxean ere, baditugu nahikoa buru hauste gai horri e, lotuta pasaden artea, astean eukizan duten, gaztizko lege biltzarrean, politika orokorreko bueno, ba, ez da guzti horri, noski haritu zineten, estatu berriaren inguruan, badiru digainera ez ikasturte honetan izango dela izpide nagusinetako bat, e, nuen inigo urku ju lendakarira, lendakaria urrutira joan ez, e, mila, zortzireundago eta bigarren urteraino joan zen e, bertako subirautza eredua edo defendatuz kontzertu politikoaren ideia ere berreskuratu du. Ikusi genuen ere gobernu barnean ere badagoela ez, ez da, bai da jakina zenak aso, baina oso agerian geratu zen aurreko astean legebiltzarean, ez dakit e, Posturak nahiko aldenduta ikusten ditugu, ez dakite korapil hori askatzerik egon modendatu zen igabetetan? Posturak aldenduta baino nik uste dut oso argi dagoela bakoitzan non gauden eta zer dan herri honi eskaintzen dioguna, zer dan herri honi esan dioguna eta zentzu horretan iruditzen zait politika orokorreko pleno honek ez dituela bueno, gauza berriak ekarri ez da. Urkulu lendakariak egin proposamendaren inguruan nik argi esan egon, ia hori, hogeita bat garren mendera ekarrita nola itzultzen den eta horrek Euskal Estatu baterantzko bidea marraztu nahi duen edo ote den daukagun egoera honetan, luzapenetan aritzeko agian interesgarria izan daitekeen, ezta bai da baida, akademiko bat ezta, Nire iruditzen zaiten dagoeneko estatusaren e, kontu honek e, fase resolutibo batean sartu behar duela eta iruditzen horrela dela oso argi geratu delako pandemian bertan, baina pandemia horretik ere oso argi zegoelako herri e, honek ez dauzkala nahiko instrumentu bere herritarrak babestu alizateko orain sekulako erronkak dauzkagu, erronka klimatikoa, enpleguaren inguruko erronka undi bat, zaintzaren ingurukoa, hezkuntzaren ingurukoa, gure hizkuntzaren ingurukoa eta hori ei guztiei erantzuna emateko naita nahi tana, ez gure instrumento soberanoak izan behartugu. Jaurlaretzak kalderatu berri du Gernikako estatutuaren urraketen inguruan igadura isila, ez da azkeneko urte askotan egin zaizkion igadurak. Kontuan izan behar dugu Gernikako estatutuak jasan dituen igadura horiek kontuan izan da dagoeneko ez dela duela berrogei urte e, autatu zen ura, dagoela, dagoeneko ez dela duela berrogei urte honetxi zen ura, ez da, eta ez orduan geneuzkan balia bideak ere. ingi gainera, urte hauetan guztietan sortu dira erronka berriei eman beharreko erantzunein zako behar ditugun balia bideak. Beraz argi dagoena da e, fase resolutibo batean sartu behar dugula, Eta Euskal Herria bilduren ustez ba, oso garrantzitsua da Eusko Alderdi Hiltzalearekin eta zati batean elkarrekin Podemosekin adostu genduen oinarri eta printzipioen akordioa. Hau da nazio bat gera, Beraz, erabakitzeko eskubidea dugu, botere funts handi bat behar dugu herritarrek dituzten behar guzti erantzuteko, berdinetik berdinerako harreman bat estatua erekin, eta berdinetik berdinerako harreman e, horrek behar du blindaje efektibo bat gerta ez da orain arte gertatu dena. Kontua ez talako orain ba, zenbat eskumen lortuko ditugun, edo edo etorkizun gertuko batean zenbat lortu izango ditugun, baizik eta zein denan harreman eremua gukemen hartzen ditugun erabaki horiek e, Ba ez daitezen eta asko ezabatu dira gobernuak berak egin duen liburuan oso argia saltzen denez batzuk gainera eragin zuzena dutelarik e Gernikako estatutuaren mamian eta ezurmuinen Aipatu duzu, e, fase resolutibora igarotzeko ez, e, EH Bildu mentzat pres dagola, horrera igarotzeko, baina e, ikusitakoak ikusita, esan nahi dut, zure impresioa zinda, e, badago jarrerarik horretarako? Ba, joan dan ikusita gehiago iruditu zitzaidan da, da, bueno, ba, bakoitza dagoen tokian dagoela eta batez ere e, ni orduratzen dauena da e, ba, prest ote dauden batzuk gutxiengo batzuen betoa onartzeko hain zuzen ere gutxiengoa direlako e, momentu honetan E, erabakitzeko eskubidea edo beste harreman e, baten inguruan aritu behar dugula diotenak, ezta? Orduan nik uste dut e, legebiltzarrean gehiengo handi bat balin bagera teoriaz behintzat, Euskal Herria nazio bat dela eta zentzorretan e, guri igunez, araba bizkaia eta gipuzkoa ere bai eta erabakitzeko eskubidea daukagula horretan aritu behar degula ni arduratu ninduen beste alde batetik e, urkullu lehen dakariak erabakitzeko eskubidea ez hitz bakar bat esateak ezta hain e, zuzen ere guk akordatutako oinarri eta printzipio hoiek bai eskubide historikoetan baina baita printzipio demokratikoan oinarrituta dagoenean eta iruditzen zait gainera generazio bati ezin zaiola lapurtu ezin zaiola ukatu erabakitzeko eskubidearen inguruko eztabaida eta eta mai gainean egon behar duela eta horrek ere arduratzen dau Orduan tira, ni beti nahiko baikorra izaten naiz eta baikorra izan nahi dut badakidalako hau ba, beste herrialde batzutan bezala ez dela prozesu erraz bat, ezta? Baina e, Euskal Herria bilduk esan dezakeen da oso garbia dala, oso argia dala. Gu non gauden oso e, garbi dago, e, guk bideo horretik jarraitu nahi dugu, bideo horretara Bide horretara betoa jartzen duten hoiek ere e, kapitulo askotara batu daitezke gehiengo handi bat e, sortu daiteke hori bai kontua da betoa onartuko dugu edo ez du dugu onartuko tan ikuste dut gutxiengo e, batek ezin diola gehiengo bati betoa ezarri E, guztian, seguruna, baina noski honetan ere zeresan zer esan handia du zer nolako giro bizi den e, batez ere, zelkar bizitzarako konponbiderako bidean, ezagutu berri dugu 2000 e, eta udaberri 2000 eta hogeita lau, e, plana gainera bagatuz ez da egun e, bueno, nahiko kora pilotxuetatik arrasateko gerta eretatik eta datoztenak ez dakit egun hauetako guztia nola ikusi duzuen, udaberri 2000 eta hogeita lau plan hori nola baloratzen duzuen Uda berri bimila lau plan hori nik ez dute sakonki irakurri eta gehiago dakit entzun ditudan adierazpen eta ikusi ditudan titularretatik eta niri e, bakea telkar bizitza iruditzen zait osoei komplexua dala eta bere komplexu aztertu behar dugula eta ez dela gai bat komunikabideetan adierazpenak gurutzatuz e, aurrera eramango duguna. iruditzen zait eseri, itsegin sakonki itsegin eta aztertu behar beharreko gai bat dela. Eta joan da nosteguneko plenuan esan nuen bezala Euskal Herria Bildu prest dago mai gainean jartzen diren gai guztien inguruan hitz egiteko herri e, eh, honetako elkarbizitzen eta herri honetako bakebidean sakontzeko. Gogora ekarri nahi dut 10 urte beteko direla haieteko nazioarteko konferentzia egin zanetik, ez da? Eta konferentzia tan onartu ziren puntuetatik bat bakarra bete dela. Eta badila beste zenbait puntu biktemen ingurukoak, biktima guztien ingurukoak, elkarbizitza eta bake osoa urratzeko eman beharrekoak eta bat bakarra ere ez dala eman. Eta nik uste dut bide horri hori indarrean dagoela eta bide hori hori ere auspotu eta sustatu beharra daukagula. bestela betikoan geratuko gorelako eta betikoan geratzeak ez digulako aurrera urratzak ematen lagunduko. Arrasate ere ipatu didazu, nik uste dut arrasateren kasuan e, gezurretan eta feiketan oinarritutako errelato bat egindala, e, ultraeskuinak egindako e, e, gezur batean oinarritutako errelato bat egindala, eta batzuek bereien interes politiko utzen gatik erosi egindutela errelato hori. Argi dagoelako arrasatekoa etzela ezongietorri bat, etzela omenaldi bat, e, hain zuzen ere eskatzen zela e, legea betetzea bizi harteko zigorra ez, baizik eta legea betetzea. Eta, bueno, ba, katramila sortu da, hain zuzen ere, batzurentzako oso erosoa delako oraindik ere bereien interes politiko propioen arabera aritzeko, eta ez herrioni, honi, e, elkar bizitzan eta bakean esperantza emateko. Nik arrisku batzuk ikusten dizkiote edo zein kasutan e, mezua erosteari auspoa ematen zaiolako eta nolabait zuritu egiten delako haien bidea. Eta hori benetan oso e, arduragarria ardura iruditzen zait eta arduragabea egin berean. Hain justu Beatriz Artola Zabalek e, udaberri 2024 lau plan hori aurkezterakoan egia da planak berak jasotzen dituela herri honek dituen adibide edo egoera ezberdinak baina bere hitzartzean bereziki egin zuen mentzio ausnarketa kritiko eta etikoa egitearen beharraz baina bereziki egin zion mentzio aipatuz etaren unibertso politikoari. Ausnarketa edo e, ez dakit e, nola esan, e, kritika, fa, autokritika falta alda lakoaren partetik ere. lakuaren partetik esan dizu, barkatu ez dizut ondo entzule. Eh? Bai, berak, e, bai. etaren unibertsu politiko hori horri egin zionen referentzia batez ere ez kritika egiterako, autokritika egin beharko lukela unibertsu horrek, ez dakit lakuak berak ere e, autokritika egin behar duen ere monetan. Bon, esan dizu dana, ez, nik e, e, adirazpen doietatik dudana da leku berean gaudela, leku berean gaudela, ez da, eta bakea eta elkar bizitzan aurrera egiteko, bueno, ba, biolentzia ezberdinak aztertu behar direla, biolentzia ezberdin horiek eh sortu dutena eta violentzia ezberdin hoiei inguruan egia aitortza eta erreparazioa ere aurkitu behar dela, ez da? Eta e, ezin dela beti alde bakarrera begiratu ongi jakinik herri honek e, motaguzietako violentziak bizi izan dituela eta bizi dituela. Eta hori horla dela, ben eta berriro buru da atorkit, amairu, amairu makrosumarioa. Eta amairu, amairu makrosumarioa, torturatan e, tortura eta non sumario bat izanik, e, orain dauzitegi nazionalean egiten ari direnean, e, zer nolako e, errelatoak entzun ditugun torturatuak izan ziren pertsonez, ezta ikaragarriak izan dira. Eta arduratzen dago asko, herri honetan horrek ez e, pintada batek adina e, arrabotsa sortzea, ezta? emakume batzuk kontatu dute guardezilak nola torturatu zituen zebe jazio jaso zuten eta em, beste alde batera begiratu dela oro iruditzen zait e, alderri sozialistak bere garaian e, jaurlaritzak okide izanik eta jaurlaritzak torturaren inguruko txostena atera zuenean bezala bueno, apartatu nola egintzen ez da lehen esan ditudana gai komplexua da Eta bere komplexiotasunetik e, azertu behar dela iruditzen zait. Eta iruditzen zait batez ere e, komunikabideetatik kanpora, e, Twitterretik kanpora, egiten diren hainbat, ez dakit adierazpen txutatik kanpora egin beharreko guznarketa sakon bat dela. Eta guznarketa sakon hori egiteko errepikatuko dut Euskal Herria bildu prestago gai guztiak guzti guztiak aztertzeko. Itzul gaite zen une batez le, legebiltzarreko politika orokorreko eztabaida horretara e, bertan e, eztabaidatu zen edo hitz egin zen beste gaietako bat zalantzari gabe hezkuntza balizko ezkuntza lege horren inkurukoak izan zirelako e, ez dakit gu ondorioztatzera iritsi ginen akaso okerre baina ezkuntza lege berri hori izan daitekela ikasturte honetan e, edo epe laburran onartu daitekenetako bat beintzat alde batekoak eta bestekoak entzunda nahiko sintonia ikusi genon, ez dakit zuek ere presio beraz duzuen? Bueno, lehenik eta behin esango dizut Euskal Herria Bilduk herrioni honi eskaintza bat egin diola hezkuntza sistema buru jabe bateran zezta, eta nola transizio bat marraztu dugula iruditzen zaigulako hezkuntza dela gizarte bateko zutabe nagusienetako bat eta momentu honetan Euskal Hezkuntza sistema geldi aldi batean dagoela arrazoien artean dago batetik jaiotze tasa eh, asko jetxi dela eta beste alde batetik segregazioa bai egoera sozioekonomiko agatikoa, eta baita e, eh, jatorria segregazioa. Eta, eta horrek erantzunak behar behar dituela. Eta horren arabera guk planteamentu bat egin dugu Euskal Herria bilduk e, honen gidaritza baleuka ba, leuka, ba egitiz, egikaritzen saiatuko litzatekena. Zuk egin ditazun galderaren arira, ba eh, ikusita herri honek ze behar daukan guk uste duguna da eronetako akordio batean Euskal Herria bildu egotea bestekoa ba, izango dela eta Euskal Herria bilduk bere aldetik eh, bueno, ba, eh, bere jarrera irmoa eta bere eh, lan egiteko e, eh, erabakimena erakusten du akordio hori gauzatu alizateko ez da e, edozen kasutan eh, egia da ba, hain zuzen ere bueno, legi hori 2008 bi garrenean onartu nahi izate horrek gauzak azkartu egiten dituela eta guri iruditzen zegula lege hau aurrera ateratzeko eragile guztiekin, guraso ikasle, irakasle, sindikatuetako eragilekin, eskolet tako ordezkariekin elkarrizketa zabal bat egin behar dela hain zuzen ere hoiek direlako eskolaz eta eskolak behar duenaz hobeto dakitenak eta elkarrizketa zabal hori ondo mamitu beharreko elkarrizketa bat dela pausatu egin beharrekoa dela Eta ez degula e, neurri batean kopiatu behar, gure inguruan daukagun eredurik okerrenetakoa, ez da, eta hori izango litzateke Espainiako estatuaren eredua hau da, gobernu bat aldatu eta ezkuntza sistema aldatu egiten da, ezkuntza legea aldatu egiten da. Ustedet, e, Euskal Herriak momentu honetan dituen erronken aurrean... E, e, ikasleak era kritikoan berdintasunean inklusiboan e, azteko obligazioa daukagula obligazioa edo hori baliatuko duen lege bat egiteko obligazioa daukagula eta hori dela zintzoki landu behar duguna eta hori zintzoki lantzen balin badugu segurunago e, herri honi hezkuntzaren atalonetan atal honetan eman genez eiokela hortzemuga oso interesgarri bat. Hain mm azken orduetan entzun dugu estela sindikatua besteak beste esaten e, eh, lege berri egunen ez akaso betik gora betik gora izan beharko lukela beraien inpresioa no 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 bitere alderdien artean hasi zaretela hitz egiten beraz goitik berako prozesu bat egiten hasi ote den kezka hori aderazi dute zuri entzunda beraz ulertzen dut kontuan hartuko dela ez komunitatea uste nahi ez hartu behar dela kontuan hezkuntza komunitatea Euskal Herria bilduren lan egiteko modua edo zein dela gaia ere horretan eh, saiatzen gera ez da hau da zeintzuk dira gai in, baten inguruko eragileak ba guk gu ona politika egitera etorri gera eta gure eredua e, lehen estera, baina oso garrantzitsua iruditzen zaigu arlo bateko edo besteko edo hirugarreneko eragileen ahotsa eta eragileen iritzia eta eragileek diotena e, kontuan hartzea in zuzen ere lehen esan dizu ezta da, beraiek dakitelako gai inguruan, bereiek egin dituztelako hausnarketak, bereiak dakitelako oraingo honetan ezkuntza zarik barin bagera, ezta da zer nolako gabezia, zernolako e, eh, bueno, ba, arazoak dituzten egunerokoan, zer arazoak dituzten ikasleak era integral batean azteko, ezta? Eta orduan ikusten uste dut autua oso garbia dela elkarrizketak izan behar duela zabala, ekarpenak jaso behar direla sektore horretatik guztietatik, zer esaten diguten oso kontuan hartu behar dugula, eta hori kontuan hartuta, eh, bueno, lege hon bat egiteko gaitasuna izan behar duguna, baliabide zornitua Europako, oi barkatu, barne produktu gordinaren bataz besteko eguneko sei e hizkuntzara dedikatuko dena Europako bataz bestekora inguratuz eta benetan erreferentziazko hizkuntza lege bat egin nahi balin badugu ezin bestekoa izango dela guztien hotza, entzun Eta ez bakarrik entzun jasotzea ere. Ze askotan, bueno, ba, nik gobernu honi egozten diotez, batutan entzun entzuten duela, batzutan informatu informatzen duela, ez da, baina gero adesibak nahi dituela. Nik uste dut guztion artean eraikitzen balin badugu herri honek behar duen ezkuntza sistema guztiak ere askoz ere kontzertituagoak aurkituko garela eh egindako lan horren inguruan eta askoz ere arrakasta handiagoa izango duela. Bueno, egokituko zaigu noski, datozen hilabetetan hezkuntza lege horren inguruan aritzea, zorionez esango duguna da, pandemiaren inguruan geroz eta gutxiago hitz egiten dugula, ba, pandemia ere ba, eguera bintzatek eroz eta hobeagoa denaren seinale edo, ez dakit alde horretatik bat zatu zen e, egun lakuako ordezkariek egiten duten e, ba, e, bilane baikor horret, horrekin, eta era berean e, zer uste duzuen atzo bertan e, e, gaztizko lege proposatutako batzorde horren eratze horri ez ezkoa eman izana balizko agerraldi horien inguruko ikerketa batzorde hori ez ezkoa esan izana bueno, ba, gu ikuste dugu batzorde hori interesgarri izan zitekeela, bizi izan duguna ezagututa gero etorlite beste pandemia, beste gehiotasun batzun aurrean zer nolako e, bidea egin jorratu alizateko, ez? Besteak beste, e, bueno, lendakariak eberak politika generaleko plenuan aitortu zuen akatsak izan zirela. Nik behin baina gehiagotan lendakariari esan diot ongi legokela akatsak bere ustez zeintzuk izan diren seinalatzea, baina ez seinalatzea hor ez dakit nola baiteko aserrean murgiltzeko, baizik eta jakiteko bere diagnostikoa zein den eta gure diagnostikoa edo beste batzuren diagnostikoa zein den eta diagnostiko hietatik abiatuta argazki bat egin eta urrengo argazki baterako behar balitz, hain zuzen ere egin ditugunak atsoietatik ikasi alizateko. Ez da, beraz, e, zentzu horretan ematen diren, proposamenei ezeskoa emateak ez dut uste laguntzen duenik eskenatoki berri baterako, e, bueno, ba, balia bide gehiago edukitzen. Hori alde batera utzita egia da egoera hobean gaudela eta txertoak zentzu horretan e, garrantzia hundia izan duela, baina atzo bertan e, uste dut gaur albistegian e, zientzialari ezberdinak entzun dituen Taiek eta haiek esaten zuten bon, orain ere, e, konfiantzarako eta edo konfiantza gehiagirako tartea ez dugula hartu behar, ez dakigula pandemia honek nola funtzionatu dezaken, Egia dela orain ez zifra baikorragotan gaudela eta pozgarria dela guztientzat, ezta da, orain dikere ume txikiak txertatu gabe daude, beraiek infektatu daitezke, infekzia barriatu dezakete, badakigu txertatuta dauden personak hartu dutela gaixotasuna, orduan uste dut oso tentuz eta oso prudentzia hondiz jokatu behar dugula orain ere beti ere di, komunitate zientifikoari entzunda eta batez ere aiei entzunda eta aiek jartzen dituzten norabidei jarraituta, ez orduan e, egia da da, datu hobeak dauzkagu, pozgarria da, danok daukagu maskara kentzeko auke, ea, naia eta orain tarteka ba, hemen bezala aukera daukagunean eta segurtasun neurriak tartean daudenean egin genezake, baina dozen kasutan zuurtasunez eta, eta pasaduguna oso present izan da aritu behar dugu lehiru ditzen zait. Mm hmm. Bueno, gaur hemenari ari gara e, eh, honetatik eh, egiten elkarrizketa hau zuzenean, kursalpare honetatik egunotan donostian ez dagolako besterik, zinema bete-betean gaude, da. bueno, amaitzear, e, eh, Amaitzea esango dugu, azte burunetan, ez dakit maialen hiri arte zinezalea den. Baba ba, nahi zinezalea, gainera badukat esperientzia bat oso maite dudana, atonostiako herri lan egiten nuenean, etzabon kurtsalik artean, baina orain diko zelako, baina bai Victoria Eugenian zokian, eta e, zinemaldian erabat murgiltzen nintzen, eta, bueno, ba, goizeko bisaio etara arratsaldeko eta nintzen, eta han izan nuen nik, baiteko inertzio izugarri bat zine mundura, ez artean nik emezortzi urte nituen eta izan zen, bo, izugarrezko izugarrizko deskubrimentua eta izugarri gustatzen zitzaidan zinemaldira etortzea. Gero egia da, ba, bueno, ba, bat dike, edo bilbon lan egin dudalako eta ez talako hain erreza izan e, gerturatzea bat arteka pelikula bat ikustera edo etortzen naizela eta bueno, ba, arreman gutxiago izan dudala zinemaldiarekin, baina egia esan e, urtea joko oso, oso gogoz gogoratzen ditut. Horten gainera, kaso aukera gutxiagorekin ez da ez, bilera eta bilera artean? Ba bai, egia esan kurtsuazera, e, kurtsuazerak bat egiten du zinemaldiarekin eta izan dut aukera... E, ba, e, pare bat aldiz edo inguratzeko edo, baina egia san, e, ba, azkeneko urtetan asko zeren murritzagoa izan da parte hartzea, ez da, ba, ma... Ba bai, bat egiten duelako. Aprobetatuko dugu goratzeko ikusentzunezkoen legeari dela e, lantzen Espainiako gobernua, e, egia esan gutxi zabaldu da dukiaz, dakiguna da hori e, bai, Euskara Katalana eta Galegoa bezala, baiz direla aintzat hartuko, ez direla aintzat ziziko, ez, ez dakit e, e, jarrera zinden honekiko, eta gogoratuko dugu baita ere beste elementua, zuek ere ikusentzunezkoen euskal batzordea eratzea proposatu zenutela bere momentuan, eta ez zela aurrera tera. Zela onartu bai, eta gainera ezakite, bueno, ba... Em, ez da ulertzeko modukoa, ez da gertatutakoa, eta nik uste dut momentu honetan euskarak bizi duen egoera kontuan izan da e, ertz askotatik eta ikuspegi askotatik begiratu behar zaiola euskara sustatu ekosistema berriak e, antolatu, e, datuzkigun erronkei begira eta etorriko zaizkigun eskenatokiei berrira ekosistema horiek nola txertatu uste dut lan asko daukagula egiteko alde batera utzita euskara jasaten ari dan erasoak, ez da? Eta zentzu horretan iruditzen zait ekosistema horietako bat dela hain zuzen ere ikusentzunezko lege horretatik etor dakigukeena. gukeena. Eta, eta e, zinbestekoa ezinbestekoa da inzuzen zuzen ere E, gutxieneko batzuk geure hizkuntzetan esaten dut katalana galegoa eta euskararen inguruan edukitzea eta eta ezinbestekoa den heinean e, argi eta garbi esaten dizut guk horretan e, ez dugu egiten utziko eta eta borroka egingo dugula e, gure hizkuntzak tarte bat izan dezan ez da bestela ez dagoelako ekosistema hori eraikitzerik eta eta ezinbestekoa zeiolako unionetan euskerari hori Mm -hmm. Mami jalen iri arte, eh, ehatxe bilduren bozera malea, gaztizko lebiltzaren eskerrik asko hor, gurea etortzegatik, gurean arte. A, zui eskarrak plazera izan da, tan nahi dezuen arte.